Bilbo Zaharra forunera. Hor eskuartean daukazue programa eta orduan ez du azalpen askorik behar. Bakarrik baten bat badago ez dakiena, 3 jardunaldi hauek pasauta, ostegunean Arriagako irakurketa izango dela. Hemen beste urteetan izaretengo badakizue, justo irakurketaren bezperan egiten ditugula azkenengo jardunaldi hauek. Bueno, dago azalpen askori behar, gaurko gonbidatua Bernardo Atxaga. Bakarrik esango dut zeo zer, gaurko hitzaldi hau nun kokatzen dan guk aurten antolatu ditugun jardunaldietan. Guztira, aurreko 3 hilekoan 3 hitzaldi izan dira, oraingoan beste 3, guztira 6 hitzaldi. Eta, bueno, egon zaretenok badakizue, aurreko 3 hilekoan ia dana izan zala itzulpenaren inguruan. Gogoratu duzue, egon zirala metamorfosiaren 3 itzultzaileak, gero Proust eta Joycen itzultzaileak, eta gero egon zala egile bat, Angel Lertxundi, baina ez fikzioari buruz, baizik eta itzulpenaren garrantziari buruz hitz egiten. Orduan, ia dana joan zan itzulpenetik. Bihar Jordi Llobet eta Naroa Zubillaga da Kafkaren itzultzailea, beraz ere hortik jungo da. Jordi Llobet bai itzultzailea bai, baina askoz gauza gehiago da, ez dakigu oso nondik jungo da. Eta azkenengoa Kafkaren aulkia emankizuna, horrek berez ez dauka loturarik Kafkarekin, saiatuko gara lotzen, baina berez bakarrik dauka titulua Kafkaren. Beraz, gaurko hitzaldia, Bernardo Atxagak hemen betetzen duen papela da egilea, o fikzio gileak, fikzio baten gainean hitz egiten. Hau da, fikzio egileak metamorfosiari buruz hitz egiten. Gure ustez, jardunaldi horietan falta zan, eta horregatik noski, gonbidatu gendun, falta zan, hoxe, egilearen iritzia metamorfosiari buruz. Hori, leku hori betetzera dator Atxaga. Nik, bueno, jakingo duzue, hemen egoten zaretero, beti eskerrak ematen dizkiot etortzen dalako forunera, eta baina oraingoan kasi eman behar dizuet esker gehiago, zer iruditzen zain gaurko hitzaldia berantzat zailagoa izan behar duela, zer eguneroko rutinatik eta eguneroko esketatik eta atera eta jarri behar du, idazleak jarri behar du metamorfosiari buruz pentsatzen, irakurri behar du berriro liburua, eta hau da, bizkat bere eguneroko lanetik atara, eta bizkat bestek agindutakoaren gainean jardun behar du. Hori batetik ez dago jente asko, hori egiteko kapaz da, eta bestetik, eskerrak. Eta, bukatzeko nire interbentzioak, lehen hitz egiten egon gara, itzuli dutela Nevadako eguna frantsesera, eta oso harrera ona eduki duela liburuan frantsesera. Eta Atxaga zaldeontzat, hori oso pozgarria, noski. Beste dut. Eskerrik asko, Pedro. Eskerrik asko guztioi etortzeatik, hurbiltzeatik. Ez da gizen bat denbora dara, hasi nitzani hemen Bilbo Zaharrak deituta hitzaldiak ematen, eta oso ibilbide kaskarra daramaz geho eta zailagoak. Eta gaurko hau agian da zailenetakoa. Gogoan hartuta Kafka eta metamorfosia. Esango nuke zilegitasun bakar batekin atorrela honata da,
Ez bakarrik Pedrok esan duen bezala idazle bana izelako, eta idazle guztionzat Kafka dalako erreferentzia ondile, ez bakarrik horregatik. Baita oso, esan barko nuke, oso txikita handik, ez horren beste ere, baina oso gaztetatik, Kafkaren irakurlea izan nahi zelako, eta beraz, Kafka barruratu zitzaidalako literaturaz ezer pensatu baino lehen. Esan nahi dut, hor bi une daude, nik uste, ez dakit, idazle ongan behintzat eta segurasko jende gehienaren baitan daude bi une desberdin, eta bata da, esaten da, modu inuzentean irakurtzen duzunean, 14 urtekin, 15 urtekin, 16 urtekin, ez dakizu ze izango zean ere, ez dakizu idatziko duzun, bakarri dakizu, irakurtzea maite duzula, eta gaina bizi izan toki hortan irakurtzea besteik ez da hola, ze oso leku bakartzea da. Orduan irakurri nuenik, orduanako aldiz, Kafka, eta ordudanik daukat goguan. Ez da bakarrik alako irakurketa bat, liburu asko irakurtze genituen, gara hartan, biblioteketan eta, baina ez da bakarrik hori goguan hartu gala eta goguan izan du gala. Beraz hori da nire zilegitasuna eta gaur esango ditu danak. Hortikan daukate indarra, hortik jasotzen dute indarra. Bueno, gaur metamorfosiaz ari behar dugu, aritu behar dugu. Alde batera, ez da bat ere bitxia gure gaurko lan literario hau. Metamorfosia ez da bat ere bitxia. Zo badakizue, goatzen zaizkizue, irakurri edo entzun dituzue, 11 kontaera nun eraldaketak, metamorfosiak suertatzen diren. Esan nahi dut, herri txikitakoak zeatenok, esate baterako, seguru entzun duzuela etxian alako historio bat, nun andre bat, sorgina omen zana, katu bihurtze zala gauean, eta orduan lapurretak egitea joate zala eta ibiltze zala etxez etxe. Hori, kontaera arrunt bat zen gure herrian. Edo ezain arrunta, baina baita ere, esateko baita ere, beti, nola esango nukenik, biografiak ematen duen egiatasun horrekin, baita ere esatezan asko impresionatzen inuen gauza, esatezan zakurra morratuen kontuak, esatezian, eta zakurra morratu batek koska hile baldimazio mutiko bati, mutiko hori zakur bihurtze zala, lau oinean ibiltzen zala, koskaka haste zala, esan nahi dut hori gure goguan dago, goguan egonda haurtzarotik. Zesanik ez literaturan ez genuke bukatuko eraldaketa hasiko bagina. Zuek batu zaitezte bat aipatzearen, aurri puiekin jarraitzearen, printze batzuk zapu itxuraz azaltzen direla. Esan barko nuke modu apur bat demagogikoan gaur egun zapu asko printze diruditela. Baina ez dut esango. Esan dut, baina ez dut berriro esango. Baita ere, esan nahi dut, klasikoa, gogatzen naiz, olari naiz pensatzen, da ezakizue, Zeusek ledarekin egon nahi zuen, eta orduan ledaregana hurbiltzeko zisne bihurtu zen. Alegia, ez gaitezen, eta nik askotan esan dut azken aldi honetan, uste dut azken nire bizitza honetan nire leit motibetakoa dela, katuak lau hankaditu. Ez post. Orduan, ez dizaiogun bilatu bosgarren hanka bat ez duenari. Eta metamorfosean ez du bosgarren hankarik abiapuntuak. Abiapuntua arrunka da alde horretatik. Literatura fantastikoan, o fantastikoa esatzen literatura horretan, ikaragarri aldiz gertatu dana. Baina, errestasun guztiak hortxe guratzen dira. Nik pensatu dut, liburu aurrean eukita, eta liburua patrikan eraman da batzutan, eta pasiatzera teatzen izanean da. Pensatu dut, hartu bar nuela zabaletik, hartu bar nuela gai hau, eta zuei aiazi zabaletik. Esan nahi dut, bi galdera nagusi eginez, eta bi galdera nagusi hori erantzunez, alizalezkeo, metamorfosia tartekatuz.
Lehenengo galdera da, ze orokorra da, ze harreman dago, eta askotan pensatu dugu ontaz, eta askotan itzegin dugu ontaz, eta askotan, ez dakit, ibili dugu hau gure izpidia izan dugu, ez? Ze harreman dago, alde batetik bizitza esaten diogun hori, bizitza, egile honen bizitza, delako egile honen bizitza, urriaren bizitza, eta berak idatzi duen, hori da, hor ze lerro dago, dago lerro etenik gabekorik bizitza batetik obrara. Horrek esan nahiko luke beste modu bat esan da, bizitza batek azal lezake, esplikatu lezake obra bat, hasieratik esaten dizuet, nire ustez, hor beti dagoela eten bat, dago pitzadura bat, hor dago utzune edo tarte bat, eta zu iritsi zinezke, hurbil zinezke, obra batera, kasu honetan metamorfosi da, eta iritsi zinezke alako puntu batera nuen ematen du, ja, azalduko duzula, aurkituko duzula liburu horren benetako muina, nik uste hor beti dago eten bat, dago pitzadura bat, eta oso ez nekez, ezinezkoa, nire ustez, da lerro hori etenik gabe marraztea. Orduan beti dago eten bat, eta hori beraz azaltzen alde dut. Eta gainera horrek ematen dinei eskubidea dandana ez esplikatzeko. Bizitza. Halare ez gaitezen izan estremistak eta pensa dezagun bizitzak, inguruak, atmosferak, gizarteak, garaiak, gauza asko esplikatzen dituela. Eta hola gu Kafkaren gana hurbiltzen garenean baita beretzako zoragarria den liburu baten bidez, aragia katalogo, argazki katalogo baten bidez, Klaus Wagenbach izeneko bere editore eta bere espezialista batek atera zuen katalogo bat, nik etxean aspaldi daukana eta zoragarria denak, Kafkaren argazkiekin eta Kafkaren inguruko eta hiriko eta kaleko eta etxeko argazkiekin. Hurbiltzen garenean, segituan, alako, zesango izotenik, eragile batzuk edo alako indar batzuk bere bizitzan oso bistakoak dira. Esate baterako, oso bistakoa da, bera etzala sortu, literaturan askotan esaten da, idazle honu sortu zen da, jendeak esaten du batez ere elitistakoa dimaia Plutonen. Bueno, ez, Plutonen ez da idazlerik sortzen. Normalian, idazleak sortzen dira munduan eta munduko toki jakin bat dira. Eta munduko toki jakin horretan normalean egoten da giro kulturala. Eta giro kultura hori Kafkaren kasuan oso garbia da, zan oinarria, esango nuke, movimentu espresionista delakoak osatze zuena eta esango nuke kutsatze zuena hobeto esan da, ez? Nik guain, agian egin barko nuke espresionismari buruz da zenbat kontu esan, baina nahiago dut irudi bakar baten bidez esatia, batez ere lotura zuzena daukalako metamorfosiarekin. Eta hori da, zugu ze pensatzen dugu, esaten guna espresionismoa, badakigu, naturalismoaren aurkako movimentu izan omentzan, bizitzaren desolazioa, eta bar, adirazi nahi omentzun, ez dakize, pensa dezagun, denok ezagutzen duelako, eta Bilbon, esate baterako Juan Carlos Egilorek askotan marrazkitu zuelako, pensa dezagun, Eduard Munchek egin zuen garrasiak, pintura hori nun azaltzen dan, ez dakigu zer dan ere persona dan, ez dan persona izaki bat azaltzen da, eta dago bi eskuak burura eraman, eta da garrasia Eduard Munchen kuadroa eta pintura. Bueno, hori da pintura espresionistak izango balu simbolo bat edo alako marka bat hortik letorke, esan dut, Munch da, kuadro hori da, hain zuzen ere, espresionismoari buruz behar badugu esan berriro diot, ikono bat hori jarriko hori. Ez dakit gugan daukazuen kuadro hori. Aipatzen dut, ez hola bakarrikan azalpen bat emateko, baita ere, Kafkak metamorfosia aterazunean, eta hau, hone badu bere garantzia, uko egin zion bere editoreari, Wolf izeneko gizonari,
esan zion ezin zuela azalean portadan eta ez da barrun ere insektuaren irudirik jarri. Ez da urrutitik ikusita ere. Beste bat jarri behar zuela. Eta hitz egin zuen, orduan oso zehazan teatroan da ibiltzen zan Slater, ez da egin nola pronuntzatu, beharko nuken, harekin hitz egin zuen desan zion, beha, egin zazu azala, Edward Munchen karrasia bezala. Eta alaxe, begiratzen badi maduzue, ikusten da gelako atea, eta gelako atearen aurrean dago gizon bat Munchen karrasia eginez. Beraz, hortikan dator, eta hortikan aliatzen da baita ere, nik uste, Kafkari buruz daukagun irudi okerra ere, orduan eman dezagun beti lotuko dugu, edo askotan lotuko dugu Kafka, mundu horrekin, Munchen eta espresioniste munduekin. Ez bakarrikan pinturan Munchekin eta bat. Nik hemen gaztetan, amitze bertan Bilbon, suerte handiz, alako batean liburu bat erosi nuen zertzan ere jakin gabe. Eta liburu hori zan Alfred Kubin izeneko pintore batena. Eta nik enekin ordu hartan Kubin eta Kafkaren artean, inolako harreman izanik, baina gero ikusi da harremana handia zara. Esaten dute lagun ote ziran, nik egia esan, ez dut aurkitu, arrakazki bakar bat, nun Kubin eta Bea elkarrekin dauden, baina askotan azaltzen da lagun zirela. Nola nahi be, badakito, jakina da, hobeto esan da, jakina da Alfred Kubin eta Bera, Kafka, lagunak ez dakit, baina miresle, elkarren miresle zirela. Eta Kubinen novela, hemen nik ordu hartan irakurri nuena, eta gaztelaniaz La Otra Parte izena zuena, nun azaltzen baitan Perla izeneko hiri bat, eta benetan ameskaizto bat dan novela da. Ameskaizto bat. Nik gure irakurrita gero, askotan, zindeta aztu hango hainbat pasarte, ze benetan zan desatsegina, zan klaustrofobikoa, azaltzezan novela hortan dorrean, azaltzezan erloju bat, hiri guztia, Perla izeneko hiria, zaintzen eta nolabait, agintari bezala, azaltzen zan erloju horiango bizitza guztian antolatzen zuen eta hola, eta zan obsesiboa eta hola. Gero Kubinen, baita esaten dut ikusi zuen espresionismoaren zara, Kubinen kuadroak ikusi ditut, nahi baduzu ikusi eta nahi baduzu ez, baina kuadroak dira benetan oso latzak, kuadroak dira oso ibelak, oso morbosoak. Alaienetako bat da, gela bat nun zintzirikatuta dagoen neska bat, urkatuta dagoen neska bat, olako oso goibela da, bere paisaiak dira izugarri goibelak. Paisaia batzuk dira Kafkaren gaztelua nolabait irudikatzen dutenak. Kubin izan zen, esate baterako, Kafkaren ilustratzaile bat, ez doain gogoratzen hemen bai daukat, baina bere obra baten ilustratzailea izan zen. Eta ez bakarrik hori, bada gutun bat, eta bertan esate jo Kafkak Kubinik zenbat gustatu zaion novela hori, nik ez da nola alemanez esaten da, ikusi dut idatzi, Die andere Seite, holako zer, beste alde hori, La Otra Parte delakoa. Beraz, atmosfera hortan, bera hor dago, hortikan ateratzen da, aurreneko pausua bintzat, giro hortatik ematen du. Aurreneko liburua, zuzen barkatu, Metamorfosia, Kafkak ateratzen du baita ere, editorialea da, nola da, literatura espresionista berria bultzatu nahi duen editoriale bat, Pragako editoriale bat, hor kokatzen da. Baita ere, bere aurrenekotako irakurlea da, nik obabakoaken erabilinu bere apelidua, Esteban Berfel ipuian, Franz Werfel. Eta Franz Werfel baita ere zan, garai hartan Pragan, eta hendikan ere, da oso idazle garrantzia handiko idazlea da, eta oso literatura, esateko Armeniako gerrari buruz da idazizun, oso novela ona, eta gero baita ere, nahi baduzu jakin, hemen inguruan, exiliatu zenean, deserriratu zenean, eta naziengandik igez Frantzira etorri zanean,
Lurdesera joan zan, Lurdesko monjak oso ondo tratatu zuten, eta idatzi zuen hogela bat oso polita dana, Bernardet izeneko, Lurdesko Virginaren azalpenari buruz. Hoi da Werfel, baina hori egin zuen Werfelek alako, eta nola esan, alako ondo portatu dira nerekin, beraz nik ere bat zehoz eskainiko dieta hola, baina Werfel, egile bezala eta nik irakurri beste novela hori, eta da oso idazle bortitza, espresionista, ez dan batere naturalista, orduan, hortikan sortzen da, ez bakarrik horti bizitza. Gero dakizuen bezala, segurazko ez honeako, Brod, Max Brod, izan zan bere lagunik handiana. Max Brod, dakizue, judua zan, lotuta zego momentu sionistekin, eta oso esango nuke ikuspegi erlijiosoa zeukan munduari buruz. Eta beraz, hor, Kafka, giro hortan ere bizi izan zan, baita ere zan alemanezia zezun, eta bar, eta gero paseoan, nire bide batetik anijoa, gero nire paseoan aipatuko dut gero neustez, Mas Brodek eta ikuspegi erlijiosoak, gero nola behi izan zan, zegoen nuke bere albazea, beak salbatu zituen Kafkaren eskueskribuak eta berak eman zituen gero mundura, ez? Hor asko kutsatu zuen Mas Broden ikuspegi erlijioso zuarrak, Kafkaren bizioan. Atmosferakin jarraituz, oain esango dut, eta Agus Perez hemen aurrean dudalarik, alako poza ematen dit esatea, izugarrizko garrantzia neustez, bai metamorfosian eta bai Kafkaren obran, eta ez da nik, nik olasetik nire ustez da, nik irakurri eta handa hemen begiratu, eta gero nire esperientziakin dezatet, hau da teoria ona. Da teatroa, eta teatroa Kafkaren zat, bere egunkarietan askotan aipatzen da teatroa, eta batez ere aipatzen da teatro mota bat, jirisen egiten dana, eta nolabait herri teatroa, jende pila bat joaten da teatro antzerki obroietara, eta Kafka ere joaten da. Eta hoiek, teatro hoiek, zaletasun horrek, erakusten dio, bere egunkarietan dago, erakusten dio beste mundu bat, gainera hor zuzendari den Loui izeneko apellidua duen teatro zuzendari batek sekulako garrantzia du bere bizitzan, asko estimatzen du Franz Kafkak, berarekin egon nahi du, beti izketan eta horrela. Hor egiten dira teatro asko, eta Kafkak esate baterako iruzkin bat egiten du, hor teatroaren izena da Gizon Basatia, eta Gizon Basati hortan esate baterako omen da, nik ez dut ikusi, entzun dut musika, ze interneten aurkitu daiteke musikalako fonografo moduko batean, baina ez ikusi obra. Obra horretan erregearen tronua esate baterako sukalde bateko aulki arrunt bat da. Hori da pixka bat teatro zango nuke inauterik kutsukua, bufoa, groteskoa eta komikoa. Eta hori da, oso importantea, nire ustez Kafkari buruz ari garenean. Baina gero paseoan segituko dut, gero segurazko etorriko naiz, ez naiz etortzen zueko bat. Gero dago, hirugarren, zango nuke, bere atmosfera hortan, bere bizitza hortan, hirugarren eragile omen den bat. Hemen omen hau sartzen dut, nik ez dut bat sinisten hirugarren puntu hontan. Naiz eta akademian sekulako arrakasta daukan. Eta munduko akademiko guztiko honi buruz ari dira, eta nola ez filosofo frantsesak, eta George Steiner nola ez, eta hori denak ari dira. Eta da, Kafka zala gutxiengo, ez bateko, bezik eta hiru gutxiengo sortutako eta bizi izandako persona. Alde batea alemanez idaztezuelako eta alemana zalako Pragan aldi hartan oso gutxiengo baten hizkuntza, beste aldetikan judua zalako eta beste aldetikan burgesa zalako, eta famili burges eta aberaz batekoa zalako. Ez dut orain errematatuko, ze hau
puntu hau, baina hau izan da gero esate izuet mundu akademikoan sekulako soka ekarri duen gaia, eta orduan esan ez bezala, eta entzungo zen duten, orduan extraterritorialitatea, esan dut, Kafka ezan ez talde batekoa, ez bestekoa, ez urrengokoa, eta orduan beha egon zan bere bizitza guztia, leku baten bila, eta sentitu zan oso minorizatua, eta bar. Hori egila esan, gaurko honetik begiratuta, eta bakarrikan adibidea jarriko eta aldatuko ez bidea, baina bidearen beste aldea gongo naiz, ze pensatuko zuten Pio Baroja eta hauek garai hartan, Madrilen, Espainia hartan idazten zutelaik. Esan nahi dut, Kafka bakartasun batean, nik ez dut sinisten inola, bizi baldimazan, isolaturik, eta bere laguna zan, bere editore izan nahi zuen Franz Werfel, garai hartan, maila ondiko idazlea. Bere beste editore bat, ez zuen azkenean amore eman Kafkak, baina nahi zuen musik idazlea, zan baita ere bere aita bitxi izan nahi zuen bat, eta bar. Eta geroz esanik ez, Kafka Alemaniara joatezan, Goetheren etxea bizitatzera, egotezan gero Nobel saria jaso zuten idazleekin, esan nahi dut, apur bat, iruditzen zait, hirugarren, atmosfera honetan da bere bizitza honetan askotan pisua emate zaio horri, eta ez zaio ematen antzerkizaretasunari, eta ne ustez, nire esperientziatik erabat kontrakoa da. Eta hirugarren hau, atmosferaren isolamendu delako hau, erabat iruditzen zait leyenda bat. Bueno, oain arte jo naiz bidetik, eta edan beharra daukat, lehenguan honi izan Madrilen Pako Ibainezekin. Eta Pako Ibainez atea zioten olako baso bat, eta esan zuen. Ez, kristalezko baso. Eta orduan ekarria zizuen kristalezko baso. Orduan urrengoan, kristalezko baso. Ez da, Pako Ibainezen orpotik. Mailan. Bueno. Orduan oain, hemen utziko dut. Zekero, oandikan, esate izuet, hor, talaian gelditu zait, oandikan ez dut bukatu, ez dut erabaki, zera nundikan, iritsi da, ze harreman dagoen, harremana, baina aipatutako giro eta bizitz modu horren eta metamorfosia eta obraren artean. Hori berriro gero etorriko naiz, horra berriro. Oain, esatizuet bidian da pensatuet, paseatzen ebilela eta ontan pensatzen, beti iruditzen zitzaidan, ezkerraldea begiratu eta paisaje bat, eskubialdea begiratu eta beste paisaje bat. Oain, eskubialdea begiratuko dut, beste paisaje bat, eta oain beste galdera bat planteatzen dut, honekin lotuta dauna, baina ez dana berdina. Eta da, ze lotura dago testuaren eta irakurlearen artean. Testuaren eta irakurlearen artean. Hau da, oso galdera universala. Esango nuke oso popularra. Galdera hori, eta zuk ze esan nahi duzu liburu honekin, hori izan da galdera oso arrunta, milioi bat aldiz egin dena. Eta guk ere hemen planteatu dezakegu. Ze harreman dago, ez? Testu baten eta irakurlearen artean. Jakina, hola planteatuta, oain, imaginatu behar dugu arkuak. Barkatu. Nahi nuen esan ustaia, jatorrago, iruditzen zizean. Baina beti ustaia esaten dudanean, beti imaginatzen dut zirkulo oso bat, eta ni bakarrik esan nahi dut zirkulo erdia. Eta esan nahi dut, voltimetroak eta ziran bezala, esan nahi dut, zerotikan 100era esate baterako. Eta nik olako arku bat egingo nuke, edo zei adirazi nahi dizuet, olako arku bat egin daitekela galdera honen inguruan. Alegia, ze lotura dago liburu baten eta idazlearen. Batzutan harremana oso zerotikan oso hurbil dago, oso harreman zaila da, oso lotura zaila da. Eta esate baterako jar dezagun Kafkaren giroko edo besti idazle bat esateko Rainer Maria Rilkeren poesia, edo jar dezagun Ermetitxiren poesia, poeta Ungaretti eta Italiar Ermetitxiren poesia, eozeinek
esperientzia hori eduki baldin badu, badaki, Rainer Maria Rilkeren poemak irakurtzean, ni guatzen naiz, aurreneko irakurketa egin unean, bere liburarena poema bakar bat iruditu zitzean, ulertu egula, beste guztik nahi ulertu, nekin zertaz ziren ere, ez? Uste dut, orduan, ez dut horrekin esan nahi, ze hori da harreman mota bat, da, zerotikan hurbil dago, baina da harreman mota bat, ez da ukatu behar, da, zu hurbiltzen zara, eta irakurtzen juzu 30 poema, eta esatezu, bakarrik poema bat irakurri, ulertu dut, Pantera izeneko, beste guztik ez dut ulertu. Bueno, orduan, Rilke edo Hermetiziak, eta oro har esango nuke tradizio erlijioso batian sortu diran testuak. Ze, jakina, normalean, 0 puntutikan hurbil daude testu erlijiosoak, edo egon dira testu erlijiosoak. Hor, bada, Bibliaren eta Iliadaren arteko konparaketa bat, eta Iliadan azkar esan da, hau berbak esaten du, Iliadan deskribapenak dira zehatzak, era bat, eta orduan zuk Iliadan Akilesen eskutua deskribatzen duen pasarte irakusten du, eta handago dina xehetasun, aldiz, Biblian, esaterako jainkoaz, ze esaten da. Bueno, gero kristautasunak aita bihurtu du, alako aita bizardun bat, etc. Baina hoi beste gari batean gertatuko, baina Bibliak beti esaten du ark, edo beste gura, edo entzuntzena os bat, eta horrela. Orduan, Bibliaren exegetak horregategan sortu ziren, da meneutika bat hortik sortu zen, interpretatu egin behar zelako testu erlijios hori berez ulertezin, edo ulertzain, zalako. Baina, hori jartzen baldin badugu alde batian, esan nahi dut, harremana esartzen deunean, eta galdetzen deunean, ze esan nahi du liburu honek, ez da gauza bera, ze liburu daukagun aurrian. Hermetitziena baldin bada, Rilkerena baldin bada, oso zaila da. Aldiz, pentsa dezagun, izkera edo kazetari lanetan pentsa dezagun, kronikan, eta kronikan zuek badakizu, kronikan nola da, esan berra dago, zer, nor, zergatik, nun, nola, eta noiz. Bueno, orduan, da xehetasunaren eta detailiaren errazuma, eta hor dago, ez dago, zango nuke, interpretaziareko beti hongo da, tarte bat, baina normali hori interpretatzeko oso tarte gutxi dago, eta hori dago, esango nuke, nire voltimetro hortan, hori dago 100-etik oso hurbil. Kafka, segurasko kokatzen da, hemen ere, arku honen ezkerreko aldean. Hora, kokatzen da, zailak, uler zailak, interpretatzen zailak diran, omen diran, egileen artean. Esan behar dut, zuen lasaitasunerako, itxura batera eta nire irakurketak, eta netzako onak dian, azalpenak, benetan onak baldin badira. Esan behar dut, metamorfosia ez dala. Inola ere, Kafkaren testurik interpretazailen, baizik eta kontrakoa, agian errexena. Baina, esan nahi dut, hor arku bat dago, eta areago esango izuet, hor ez da bakarrik arku hori badala eta badaudela graduazio bat badagoela zailtasunaren arabera, ez da bakarrik hori, baizik eta literaturan, segurasko azpi mugimendu oso sendo badago, eta esango nuke dagoela gerra bat ere, eta gerra horretan esango nuke azkar esateatik, alde batetik Kafka zaleak, eta bestetik Hemingway zaleak. Hemingway litzateke, kronikatik oso hurbil dagoen testugile bat, Kafka beste bat. Eta hori handa hemen irakurtzen duzu, eta badaude hor dago gerra bat, eta bakoitzak dauzka bere, esango nuke, bere defendatzaileak, ez? Bueno, orduan hori hola da. Baina gozen beste arku bat ikustera. Uste zuzen bat arku dauzkaten bidearen eskuekaren. Bueno, beste arku egingo nuke Kafkarekin berarekin. Egin daiteke Kafkarekin berarekin. Eta aztertu zer hori da, bere obrak
eta berari buruz, bere obrei buruzko iritziak ze interpretazio gradu izan duten, edo izan dien interpretazio oso ondiak, edo izan dien interpretazio suabeak, erresak, logikoak, eta bar. Nola nahi de, ez zaitu zuten hastuna, ondo bai naiz, ez zaitu zen hastuna, arkuekin, 3 arku, baina Kafkaren arkuan nago. Atzengo de pixak, guazen bigarren arkura. Eta bigarren arkuan esaten izuen Kafka eta Hemingway, ez? Eta pensagen ezake, eta Kafkak berak onartuko zuken egotea alde horretan, interpretazio asko behar duen arkuaren aldean. Oso zaila da galdera horri erantzuten. Alde batea bai, eta beste aldea berriz inolare ez. Alde batea bai, eta ben segitzen diot, lehen aipatu dut Klaus Wagenbach, bere editore eta bere espezialista edo horrek dio nari. Alde batea behak esaten du. Kafkak ez zuen jarri bere nobeletan ia seinale topografikorik. Ez zuen jarri. Ez zuen jarri datarik ia. Ez badu jartzen seinalerik ez espazioa buruz, ez denborazkorik, hor muitzen gara, abstrakzioa esango dut, alegoria esango dut, metafora esango dut, ez gea muitzen nun, noiz, nor, zer mundu horretan, ez gea kontrako munduan muitzen gara. Baita ere, nik asko maitu duan autore batek, eta el prozeso delakoa itzuli zuenak, prozesua itzuli zuenak, Primo Levi, juduak beak ere, beak esaten du baita ere. Kafkarena nik itzuli nun, asko sufritu nun itzultzeakoan, agresio badan eretzako Kafka, berak esaten du, Kafka da aluzinazio bat hasieratik bukaeran. Orduan horrek ere jartzen du, alde horretan kokatzen du. Baita ere, eta azkar esango dut, alde batea, bitxikeri bezala pensatzen du. Kontatzea, baina, arira dator baita ere. Baita ere, ezakit badakizuen, Kafkak zogan naturalismorako joera, baina naturalismo nahi du fisikorako, joatezan Austria eta Austriaren Hungariaren imperioko, nola zaten da, gestoako eta bizer dira, balioetxetara. Olako balioetxetara, eta orduan zan, biziko du sanoa eta nudismoarekin, jarukizun olako. Eta orduan, bere egunkarian, bere egunkarietako batean, 3 egunetako oharrak idazte ditu Rudolf Steiner doktoreari buruz. Ez dakit bakizun Norden Rudolf Steiner, baina oso Euskal Herriaren nahiko modan dago, ze guain hemen ari dira Waldorf eskola horiek zabaltzen, eta Waldorf eskolak, Araban oantxe bertan zabaldu Josebi, hoi dira Steinerren filosofiarekin, filosofia naturalista. Orduan, alako elkarrizketa bat dauka Steiner Rudolf doktore honekin. Eta berak esaten du Kafkak, nik nahi gabe, esan nahi du, nik inolako aleginik egin gabe, Steinerrek esaten du egiten du. Eta esaten du behar, oso polita, eta esperientzio hori duki dezuenak, zeitu ulertuko zuen. Eta beste batzuk, itxoi marko zuen duki arte. Eta esperientzia da, lo hartu aurreko 6 minututan, izaten den, ez amets, ez errealitate, iruditeria bat. Ez dakit inoiz pasa zaizuen, nik uste, nahiko arrunta dala, nahi asko pasatzen. Eta hortan bentsat, Kafaren berdina. Zan edet, lo hartu aurrez, begikitsi, eta horren zu, azte zara, irudiak ikusten, edo eszenak ikusten, eta batzuk dira beldurgarriak, esaterago, oteizakin hori joko ondartzan sekulako galernakin, da orduan ikusi, ez da amesetan, zuk ikusi egiten duzu hori, benetan. Eta orduan, alegina. Steinerren bisita egiten dio bisita hortan, beak aitortzen du abiapuntu bat bere ipuietan, dala tarte hori, minutu horiek
hortan ikusten dituen irudiak eta hor abiltzen dara. Eman dezagun metamorfosian ere agian ikusi egin zuen, hori, tarte hortan, amets aurreko, lo aurreko, irudi horietan ikusi zuen, zerarena. Bueno, talde batea badirudi beraz, jarri behar dugula Kafka alde horretan. Baina bestera, bueno, eta alde horretan baita ere jarri behar dugu lehen aipatutako datua, alegia beak, ez zuela nahi inola ere, metamorfosiaren azalean insektua jartzerik. Hori da, benetako insektua, inola ere. Beraz, zesan nahi du, ez barkatu, abstrakzioa, zu nahi duzuna imaginatu, baina hemen abstrakzioa, ez zizut esango norden. Eta beraz, nahi beti zerbait esaten den Nabokoen orka, Nabokok egiten duen bere txulokeria, zein insektu mota dan hori eta totakeri galantazetik. Beak, ez zuen, Kafkak ez zuen inolaren insektu hori azaltzea irudiz. Beraz, ematen du alde horretatik hor kokatu behar gara. Baina bestetik, Kafkaren editoreak idatzita dauka, esaterako metamorfosia entregatu zionean, eta entregatu zion aldi berian txostena akademiari, zientziatako akademiari, entregatu ziren esan ziola, ez dira inola ere parabolak. Eta ez tezu hau parabolak balira bezala aurkeztu behar. Eta nola aurkeztuko dut, eta hori esaten du Kafka, aurkeztu behar duzu jarriz, animali historia bi. Animali historia bi. Ez parabola bat, ez dakizera adierazi nahi du, bueno, orduan esan nahi dut, Kafkaren kasuan, ez da resa jakitea nun kokatu interpretazio moduaren aldetik. Bueno, aurrera joko dut, eta laster ikusiko zen, bukatzen hasiko naiz. Bidian gira igo dut eta bueltatzen hasiko naiz. Bueno, guain esan barko benuke, zenbat interpretazio egon dira. Esan dizuke, pensa dezagun Kafkak eman eskuik, o ez eman eskuik, kontua da, kokatu dara interpretagarri dan testuen artean. Bueno, ala gertatu da, eta ezpadia ehunka, milaka dira Kafkaren obrari buruzko interpretazioa. Bueno, azkar esango dut, diplomaziari gabe. Nerezako, eta uste gaur egun, jende askorentzako, eta nik irakurtzen duan zentzuzko, aztertzailetzako behintzat, batzuk deliranteak dira. Interpretazio batzuk dira, erabat deliranteak. Ez dut bilaretoreko da jobet, eta agian ez dut eben alako urradurarik sortu nahi, baina esate baterako lehen aipatutako ez Rudolf Steiner, naturista baizik eta George Steiner, hau entzako interpretazioa da estrema, hori da, Kafka zan profeta bat, iragarle bat, eta iragarri egin zuen Hitlerren etorrera. Eta Hitler etorri izan, eta zuzenki adierazia zeon alako eta alako obratan. Nik ez dut, esan duke, gauza batzuk hartzen dituzu aintzat, o ez, diskutitzeko alegia. Nik hau ez dut aintzat ere hartzen, iruditzen zait, hau dela delirio bat. Bueno, etorkizunetik ez da inor etorri, etorkizuna etorri denean etorri da, eta deno daki nolako da, ez? Hori da pasatzean. Bueno, orduan, horako interpretazioak egon dira. Asko. Eta egon dia baita ere interpretazioak esango duke, Mas Brodek bideratutakoak. Mas Brodek nunbait, eta nik irakurri dut handa hemen, da bere kartaketan, min ondila zon, Kafka etzalako nolabait judu zutsua, ezan judu zutsua. Bai, izan zituen, alako harremanak, anarkistekin bai, sozialistekin bai, baina ez zen, eta orduan, itxura guztien arabera, Mas Brodek erabat erlijio kutsua eman dio, mistikoa edo nahi duzuna eman dio Kafkaren obrari, da sekretarako gaztelua, Mas Broden interpretazioan, da jainkoaganako eta gloriarako Kafka zeukan nahia. Bueno, oire iruditzen zaita aurroko bezala interpretazio delirante bat. Gero daude interpretazio batzu
esan nahi du, nik esate dut diletantea, bakarrik nire iritzia jakin dezu zuen, ze gero zuek irakurretzak ez eta zuek irakurretzak. Baina gero daude, beste interpretazio batzu, Kafkak hitz egiten du parabolak balira bezala, beak esatezunaren kontra, parabolak balira bezala hitz egiten du fenomenoen munduaz, hitz egiten du historiaz, hitz egiten du esatentarako juduen bazterketaz. Bueno, eta daude hola, interpretazio ezin sumala interpretazio. Bueno, azkar eta bidian hemen ez nadin gehatu bidian trabeska, esango den nire ustez daude bi interpretazio orokorrean nahi dizen. Esate izuet, metamorfosia erresagoa dela. Eta metamorfosia oso erraz azal daitekela. Baina beste obra igual, Kafkarena, alde batetik dago Primo Levik esaten duena. Primo Levik esaten du, eta pensa Primo Levi lager batean egon zala, konzentrazio esparru batean egon zala, nazismoaren pean, beraz, badu arrazoirik, era bateo beste pentsatzeko. Bueno, Primo Levi esaten du, lehen aipatutakoa, hori da, aluzinazio bat, etengabeko aluzinazio bat da, bere obra, baina behar esaten du, baina ne ustez, eta da prozesuaren itzultzailea, eta bar, eta da Primo Levi, eta esaten du behar, ezin da pasa, ezin da urrengo pausu eman, ezin da esan barkatu, aluzinazio honek hau eta hau esan nahi du. Hoi Primo Levi dio, hoi izinezkoa dela. Eta hori dela, Kafkaren obra, behar esaten du, desnaturalizatzea. Bai? Ni uste, oso zuzen esana dagoela. Badago, beste interpretazioa zailagua, eta hori da, eta badago, Latinoamerikan dauden kritikari batzuk, nik irakuritago, eta izugarri kritikari unak eta jakinzuak, eta boitako bada, izan zen Martínez Estrada izenekoa, Ezekiel, berare judua zantara. Eta berak honek esaten du Kafkaek hitz egiten duela ez fenomenoen munduaz, baizik eta berak erabiltzen du hitza, kantianoa, noumeno edo, hori da, itxura edo sensuz eta mundu fenomenologikoa ez gertatzen dana, horren azpian dagoen alako beste egitura bat errealitatera, hori azaltzen dula. Hola esan da, esango, ez dakit, zehazki zer da hori. Eta beak esaten du esaldi bat, nik nire kuadroa montatu ganat esaten du, Kafkaren ikusten dugu, errealitatearen funtsa eta legea dala laberintoa, eta ez teorema. Hori da, teorema bat, ez egia bat, eta egia hori demostratu dezakezu. Eta beak esaten du, funtsa eta legea, eta Kafkak harrapatu zuen hori, da, errealitatearen funtsa da laberintoa. Bueno, nik uste dut, zorionez, sartzen ari gehan, eta zaritzarez. Zorionez sartzen ari gehan, geota, hau, nik esaldi hau, aspaldit kopiatu nun, behin labrero azpimarratzeko gogua egiten zaizatik ibiltzen egilea dana. Benetan, uste dut, nire esperientziak erakusten dit, ala dana. Kontatuko nituzke amaika anekdota, baina ez da kontua anekdota kontatzen. Baina, nik uste dut horiek diala bi interpretazio nagusiak Kafkari. Ja, bai, bidian, ja ikusten dut, bukaera. Eta baina esango izudet, uste bat, eta uste niretzako garrantzia handia duna. Eta egia esan, handa hemen, igual aipatzen bali badut, jendeako batez ere beste gazteak, profesoria batez ere, oso harrituta begiratzen diate, esan ez dira, zer dio, baina artea egia, eta interpretazio eta arku hiekin da ari gara, halako eredu baten arabera, eta eredu horrek dio, obra batek bere osotasunean zerbait esaten du, zer nahi duzu novela horrekin, zerbait esaten du, eta beraz, auzia eta esango luke erronka gasuntan da erabakitzea, zer esaten du, interpretatzea, hori alegia hori baliz, hermetetxien zera bat, o formula bat balitz, edo ez dakiz zer balitz bezala, zoz eskutukoa nabarmentzia, eta bar. Eta jarriko dut Kafkaren adibide bat, nahi gertatutakoa, Kiota
seguru nago ez dala hola irakurtzen. Hori da, badakit hola irakurtzen dala, eta barkatu baino karikatura, zuk urte oso bat pasabatu behar baldin baduzu Fortunata eta Jacinta esplikatzen. Orduan, gertaliteke, baina, 6. hilabetean Fortunata Jacintan baitere zeruko hain geruk ikustia. Litekena da. Zatikan, oso hilabete asko dira. Baina irakurketa ez da hori, irakurketa ez da. Esango dizuet, hemen, oaintza esango dut gauza, itzaldiko gauza inkorrektara. Gero, esango dizuet, nola bereizten da benetako zinezko landare bat artifiziala den bateatik? Bueno, artifiziala da oso osasunsua. Ematen du ez daukala akasik, ematen du dena dala ondo, dena biztirazu, eta bizirik dauna, ez badute imitadoreak imitatu hori ere, daukate akatsa, daukate orbaina, daukate mantxe, daukate olako. Orduan, kasu honetan ere, hala da, nola antzematen da persona batek ez duela markatu, ondo irakurri. Nobela kontatzen maizu, nik gaur hemen kontatu bezala, egon naiz, hilabete osua, Kafkarenak irakurtzen, orduan buruz dakit, esan nahi dut, baina ez da arrun, ez da nik egin dut hori hemen izei barra da. Baina irakurleak jasotzen dunak, mezu literarioa, ez duela jasotzen beine. Eta jarriko dut nire burua adibide bezala. Nik akademia bateako txostena eta guzi beratzen dira, eta gizuk ikusi zen du, eta iguazu azte bazea. Bueno, nik ikusi nun aurreneko aldiz nire bizitzan, enaiz goatzen irakurria naukan, ala ez, Bilbon Jose Luis Gómezek teatro modun azaldu zuenean. Eta joan ginean ikustera, baina da, 80 urte, gehiago. Eta orduan, joan ginean entzutera, eta nik, guandikan, gogoratu bet, nola egin zuen, modu espresionista batian, bide bat ez esan da, eta orduanik, ze jaso nun historia, ze ulertu nun, da goiti pera, eta ez dakit, irakurri dut hemen, ez dakit zer juduen, eta ez dakit zer gizon, gizatasunaren, ez dakit zer baldintzat animaliaren, eta nik aurrena parregin nuen, tximuarena eta egitezun bezala, eta gero, hiltzatutak gelditu zitzaidan, Jose Luis Gómezek, Kafka berezen tximua esaten duen esaldi bat, eta da, nik enuen askatasuna nahi, nik irtera bat nahi nuen. Eta nik esaldi hori nebiz izan, zenbat aldiz errepikatu ote du, eta nire lanetan, da nire eguneroko bizitzan. Hori da, ni ara joan itzanean ez nuen jaso historioz, jaso nuen, egin nuen parpiska bat, txingorekin, eta gero, ze jaso nuen, esaldi hori, eta esaldi horrek egin du eragina nigan, eta Kafkak, bialduten mezua, niri hor sartu zait, esaldi horrekin batea sartu zait, ez zait osorik sartu. Gero, bigarren aldiz ikusi nuenik akademia bat itxostena, eta kasu hartan zen, Victorio Gassmanek egin zuen, Madrilen. Eta sortatu nintzen bertan da, joan nintzen. Eta ze goatzen zait? Goatzen zait, erabat, esango nuke, guztiz, triviala, esango nuke, eta goatzen zait, Victorio Gassman hasi zala esaten bere, oso ospetsua da, hasiera aurreneko paragrafo hori izaten da, segura asko dala munduan gehien errepikatu dan paragrafoa, metamorfosiaren aurreneko paragrafoa, eta hasi izan hori esaten, eta momentu batean gelditu zen, eta esan zuen, buonasera, come va, ez dakize, agurtu gintzen, iruditu zitzaidan, gero, teatroan, gero ikusi dut, eta zea, baina orduan, alako, ni joan nintzen, pensatuz, aurreko Jose Luis Gómezen testua, eta alako espresionista, eta alako egiatasunak eta bapatean, hastia ez dakiz eta bakiz esnatu zanean da, buonasera, come va, eta orduan, hoi goatzen zai, bai, orduan, izan daiteke, irakurketa triviala, litzeken bigarrengo kasuan, aurreneko kasuan ez edibitzen bat ere triviala. Beraz, eta hau borobiltzeko, ez dut esaten baita ere hau esperientziaz bakarrik. Testu bat, idatzi nun, On Kixoteren, zeintzan On Kixoteren ahotsa. Hori da, usteet irakurtzearen, idazle eta irakurren arteko harremanaren benetan nukleo bat, benetan muin bat, dala interpretatzeko
interpretazio momentua. Hori da, hitzak behortan beti daukate fase bat, izango da segundu bat, baino interpretatu egiten da. Esate bat dago, batez ere testu idatziak. Testu hitz egiten ari ganean, badago testu burua, gestuak ez dakize, baina nik pensatzen du, ze ahots zeukan Don Quijote. Zinezkoa da, esan dira. Testu batek esaten du, esan zuen Don Quijote, baina zuk ez duzu haizen, eta ez dakizu ze ahots zeukan. Nik egin nuke horrekin kui bat promazkoa, esaten nun zara Louis Armstrongen duzela. Baina ez horak egin bat. Baina ez dago esaterik, ez dago, orduan, ahotsa guk entzuten degunean, zue badakizu, ez dago ahotsa baino ezer partikularra horik, eta zuk ahots bat entzuten duzu, eta dakizu, zaharra dan, gaztia dan, andria dan, gizonezkoa dan, badakizu, nekatuta dagoen ez dagoen, badakizu, Andaluziakoa dan, o katalana dan, oza, zuk ahotsakin, eta dakizkitzu, eta dakizu, gezurra esaten edan, ezan esaten edan, gezurra, baina internetuta dago, baina leheno antzematez. Bueno, hori demagogiko da baita. Baina, alegia, esan nahi dut, ahotsak dauka erabateko konkretasuna, baina testuak ez. Eta orduan, testuak beti dauka alako momentu interpretatiboa. Nahi eta nahi ez. Beraz uste dut, nik esaten dudana, bueno, agian ez da kontua interpretatzia obra, agian da zatika, eta agian da goza erresago bat, eta da erreakzionatzea. Erreakzionatzea testu baten aurrean. Eta batzutan erreakzionatzen duzu, eta igual, goatu zaizu, gogatze zaizu, historio orokorra, eta beste batzutan esaldi bat, eta beste batzutan auskalo zen. Uste dut horregatik apur bat, Kafkaren interpretazio hau infinito hau, apur bat nerezako ez dauka iparrik. Baina, bueno, hori da pentsatzen da. Bueno, oain giratu ingo naiz, bidian, hitzein dut interpretazioari buruz eta orain iritsiko naiz, metamorfosiaren buruzko azalpen bat ematera. Zorionez oso testu on bat irakurri dut metamorfosiari buruz. Metamorfosia frantsesez itzuli zuen idazleak idatzia. Eta oso entzungo duzu eta nik uste duzuk ere pensateko zera nek batean, horrela da. Bueno, esaten du itzultzailean, ere izena esan dizuet, esaten du horrengoan. Esaten du, alde batean, metamorfosian, 2 minutuko kontu, eta ja bukatu dut. Alde batean, metamorfosian, bakarrik une bakar batean dago fantasia. Oda, momentu bakarra da testu guztian, Primo Levik aipatzen zuen aluzinazioa, edo besteak esaten dute amets logika, edo nahi baduzu literatura fantastikoaren pieza, bakarrik hasierako momentuan da. Eta gainera gertatu da. Hori da, persona bat, gizaki bat, insektu bihurtu da. Eta esaten du itzultzaileak, handikan segida guztia da, ere bat errealista, ere bat, zuk irakurri, nik, naiz eta itzultzailea, nire familikoa dan, berrila, gainik ez dut jaso liburua, orduan irakurri dut Xabier Quintanarena berriro, oso guztua irakurri dut, irakurri dut frantsesezkoa, eta hola, eta benetan, alaxe da, dau, dena zehatz eta mehatz, modu errealistan da, sofa, ezakik ze kajoian gordetzen duna, dana dago lehiua, lehiutik ikusten dana, Andria nolakoa da, gizona nolakoa dian, orduan, berezia da, adia puntu fantastiko, eta segida bat, era bat, errealista. Eta dio, berriro, honek. Metamorfosi bat ikusten dugu, obra horretan, baina berak esaten du, oso onda, esaten du, metamorfosia norena, gizaki horrena insektu, ikusten dugu familiaren metamorfosia. Familia hasieran dago penatuta, maite du semea edo maite du anaia, baina bukaeran, gorreroak,
hori da, prozesu guztia egiten da, eta metamorfosioa baduka familia, eta familia eraldatu egiten da, aita txepela zana, batean indartu egiten da, eta kemenez azaltzen da, bere arrebak asko maitezu, baina ja biztatik galdu nahi du, eta azkenean, dakizuen bezala, sakrifikatu egiten dute, hiltzen da, ez dakit modu nola nahi, ez hiltzen da. Beraz, metamorfosia ze berezia, eta egean Kafkak hori zeukan buruan, ez zuenean insektuan fokalizatu nahi, baizik esan, ez kontuz, hemen aldatzen dana, da familia. Esaten du, gainera honek, eta ze eskematak egia da, inork ez du bukatzen, eta nik ere da uste dute, hau dela idazle eternoa, zakin nola esan, idazle eternoa da, eta beti, belaunaldi guztiei zerbait esango die. Beak esaten du, ze mekanismoa den, ze alde batean nola jartzen baituen izaki bat ez dana gizakia, ez da gizon artekoa, ez da humanoa, baina aldi berean, portaera guzti, humanoak dira, esaten du, orduan, hori bihurtzen da, beak esaten du, eskema bat, modelo bat, eta situazio bat, eta orduan, edonor jar daiteke santzaren tokian, insektuaren tokian, baldin da batez ere, esate batako, familiarekin alako, zebat baldin baduka, impresio baldin baduka familiakin. Hori da, zu ezintzea jarri, oso zaila da, zu jartzea, eman dezagun, zakin nola esan, berdin da, Scott Fitzgeralden novela bateko personaiakin bat egitea posible da simpatia, baina bere tokian jartzea ez, aldiz, zuk fabula batean gertatzean bezala, ez baldimada humanoa hor hitz egiten ari dana, zu berarekin egin dezakezu bat, eta zu sartzen ezke situazio horretan. Eta bukatzeko esaten du. Eta nundikan idatzi zuen, ze bide formaldetik, eta hon berriro nator teatroa. Eta da, benetan, baina da, nik enun hau behin pensatu, eta gero irakurri, eta esaten zu, alaxe da. Esaten du behar, gogoratu, Kafka, judu, jidiz, teatrora zenbat aldiz jutetan da teatro groteskoak eta ikustera eta bat. Eta esaten du, zer da metamorfosia? Esaten du, egina dago, era bat, teatro pieza bat, baliz bezala. Hori da, irakurlea dago ikusten, teatroan gertatzen bezala, kanpotik ikusten nahi da, situazio bat, egoera bat, hor gertatzen ari dana. Eta gainera esaten du behar, ez da bakarrik teatro bat, baizik eta da, bodebil bat. Hala da, zatik esaten du, bodebil bat izango litzateke, eta esaten du, bodebila badak izue, atiak itxi, atiak zabaldu, atiak zato, atera bat, personai bat sartu bestea. Hor daude atiak. Andrea da, aurrena, bodebiletako, Andre Landurosa bat. Gizona hasieran da, bodebiletako gizon txepel bat. Neska da, arreba da, bodebiletako neska, zehabitako, ez da gizu, txoriburu alaitxu oitako bat, eta bat. Orduan esaten du behar, aztertzen baldin bada, teatro obra bat bezala, metamorfosia oso argi gelditzen dela. Argi gelditzen nola egindan, zergatikan seguru asko eragiten duen erreakzioa, geho bestea da, aipatzen dugu, aipatu dizuet, geho da, azkeneko pauso, azkeneko jauzia, hortikan nork zer ikusten duen beragan hori irakurrita geho, zer ikusten duen bere kontzientzian hori da, norberaren biografiak agintzen duena. Bukatzeko. Hau bukatzeko, bukatu dut. Bukatu dut, eta bakarrikan, moen da, alako invitazio bat bezala. Eta Kafkak, 1911 abenduaren 26an, 25ean, igual egorri unian, ez gogoratzen. Baina 26an, egiten du anotazio bat oso ospea handia hartu duna. Eta hori da hizkuntza gutxituei buruzkoa. Hizkuntza gutxiei, gutxi diren hizkuntzei buruzkoa, ez dakit nola esan, menor, erabiltzen da itzulpenetan, ez? Eta orduan, oso gogoeta, ez da erraxa hori ere testua, zer bere, nola esan, eguneroko da, ez du egiten modu zean, baina beti bezala, Kafka dauka ikuspuntu bat,
harrigarria. Esan behar da, Kafkak, naiz eta alemanez idatzi, baina beak giriz oso ondo zekien, harreman handia zuen giriz teatro egite zutenekin, Bohemiako hizkuntzare ondo ezagutzen zuen, bere feritze, bere zehazan, Bohemiakoa eta askotan erabiltzen du. Orduan bazuen harremana, eta geho hebraierara ikasi nahi izan zuen, eta bere gogoeta oskoen artean, bat da harrigarria. Eta berak esaten du, holako literatura batek, indar izugarria euki dezakela. Indar izugarria euki dezakela, egiten du guztia politiko bihurtzen dela. Eta segituan gizartera pasatzen dela. Bueno, niko irakurri nuen, pentsatu nuen, gure bizitzaren historia erdi jamen dago, ze guri hori xe pasatzaigu, honeako, gehienetan, eta txarreako. Hori da, batean oso berezia da pentsatzia euskaraz idatzi dugunok Euskal Herrian, eduki dugula halako irakurketa eta erabilera eta nahi duzuen guztia politiko, baino horrengo momentuan, segituan, momentuan bertan, eta, eta ni pensatu nuen, hau, ze gai politia, ez da gitafaritako, baina hau, ze gai politia pensatzeko, hoi da, Kafkaren garaian baita ere, eta Kafkaren garaian, literaturak beste leku batzuetan gizartian, da ez zeuden telebista, hori nik pensatu dut, abia puntu hartuko nuke, gure kulturaz eta pensatzeko, eta da hori ze lotura egon dan, politikaren eta kulturaren, eta esate izuet, Kafkarentzat oso positiboa da. Beak mira sentitzen zuen horako hau zen, uste dut ez dara bukatu behar, behin galdera batekin itzaldi bat, baina, nola Kafkarena zan, pixka bat Andre Besare bai, eta orduan galdera honekin, uste zaitu eta hartu postota bezala, eta guain beste galderan bat dezu. Ni galdera honi erantzuten ez dakit, urren gurtian. Mendekan aurrera zuen zaretara, nago. Oso ondo ba, Bernardo. Publikoa animatzen. Azkenekoari? Oso, no? Behatzen marioke, nire esperientziatik, nik beti esaten du, horrein guratzen zaina, diskurso bat, beti esaten du, zerkia egiten dut, eta beste urtetan zerkia torra, eta askotan, pentsatu izan dut, beti normalean, gehienetan egin dut euskeraz. Eta askotan, pentsatu, antzerkia, zertarako, ningu dute, beste jende dago antzerkia egiten duena, eta gaina zaila da, gauza berriak esatea, eta beti, beti aukazu, imaginatzen dut, zein autore, eta zuk, kiko duzutu da, eta egin, por supuesto, jakin. Eta beti izatu, haizu, euskera zen dut. Eta hori, nola edo ala, zentsu batean edo bestean, nada, politiko, politika. Eta, listo, eta ja, lasaiago eratzen naiz. Pentsatzen dudalako, egiten dudala gauza bat, normala, ez dena edo eginda eta buena, teoriak batean, eta zeo zer, ematen dio da gizarte nik, eta horrela. Grazia egiten dut egin galdera hori egin. Horrela ikusten dut, eta orduan, pizko pahotxa daukagu euskaldunak gure idatzi eta antzerki egin aldugura euskaraz. Ditxekena da, hori egile izatea. Benetan esaten da. Benetan esaten da, ez da horrein guatu zenak gauza bat, benik esan dudan. Arrazoin naten beharko genuke, pixka pensaten behar dugu horren gainean, zergatik handan hori, nik horra irakurri nuenean hori. Gaina irakurri nuen zen, normalean horre ere dago beti bezala, zagizu,
betiko, eta nola esan, metafisiko akademiko, zerokeri esate dituzten, hori, esate dutena Kafka isolatuta zehola, baita ere egiten dute alako plantamendu bat, disparatatua, baina galdera bea, Kafkaren apuntea, gauza gehiago esaten ditu, baina gauza batzuk ez dira ondo ulertzen testu ingurutik kanpo ze esan nahi duen. Baina Kafkak hori esaten dut, akroneko lerroa hori jartzen du, egiten duen guztiak politikoa. Bueno, esan nahi du behar politiko, esan nahi du gizartean eragina. Gizartean, pentsatu behar dugu baita ere, hain Kafka zer da, Kafka da, hori da, mundu, zela, Biblia, zela, hor dago, biblioteka guztietan, baina Kafkak atera zuen hau metamorfosia eta irakurri du, ez dago de seguru, baina 2000 arteko tarte hortan izan zen edizio kopurua. Eta 10 urte, eta atera zen oso merkezurria atera zen, oso merke, eta 10 urte behar izan zian liburu da bukatzeko, esan edo behar bazuen kezka hori, naiz eta behar hasiera dikan edukizun sekulako prestigioa, eta denak, esan eduke, amore eman zioten, bai Musil, bai Werfel, bai hori denak ikusi zuten ze idazle handia zen, Tomas Brodek zesanik ez. Eta, baina, bere kezka lotuta da baita ere, igual ikusezuelako, teatroa, gidixen, edo, beste zeba zako, beste betetan ikusi, eta, bueno, hori da. Baina, horrengo da. Ez da. Galdera bat hasiera esan duzunetik eta nintzeko interesgarria da esan duzunen idazle baten lana azaltzerakoan ez izan ari zuzen bat dagoen, ez? Zu horren izena gurtuka, eta nahi zuzen aurrera. Eta beti dagoela darte bat esplika ezina, eten bat. Zu Kafkaren kasuan, zentzen izango zanke daga eten etena gertatzen da, eta hori idazten guztiak ikusten du, etena gertatzen da zuk, eta esaten dut hola izbat erabiltzearen itzultzen dezunean, alegia zu ez daukazu irudi garbirik buruan, ez daukazu, esan edo, badaude idazle batzuk idazteue, ez dakit, baina esan edo idazlea. Normalean, dago momentu, hitz bihurtu behar dezu hori, zuk idatzin behar dezu, hartu behar dezu materia hori, hizkuntza esateana, eta zuk egin behar dezu horrekin. Eta hori, gauzi hori ikaragarria da. Hori ikaragarria da, eta gainera hori ikusten da, esan dut, hori, batzen naiz Carlos Barral idazleak esatezora, ze gauza, ez dakit noren aurrean egon naiz, biak esate dute gauza bera, zergatik idazten duten, nola idatzi nahi duten, zail helburu duten, eta gero, bilak oso modu desberdinean idazten dute ez. Eta nik uste hor da, tarte hori dago, edo etena dago, esperientziatik idaztera. Idazteko ekintza horrek aldatzen dudara. Hartzen duzun materia, ez dezuzu menderatzen, eta are gutxiago menderatzen duzu zure erreakzioa materia horren aurrean. Esaten dut karikatura da, baina balio dizue zesan dudan ondo azal esplikatzeko, ulertzeko, nahi behin gertatu zitzaidan, hartu nuela enkargu bat, egunkari batean, atera behar nituen aste oso batez, Madrileko egunkari batean, aste oso batez, atera behar nituen testu bat, eta behar aste oso bat. Atalka. Eta hor nik idea bat bazparet pensatu egin nuen, zenora egunkaria zan eta egun pensatu nuen. Ez da gertatu zian, hasi nintzen idazten, eta batean erkerak zegin barrumo, el paisako zan, eta hor idatzi nuen da jarri nuen, se le escapó de la mano como una trucha. Eta jarri nuen trucha, eta jarri nuen, zatik ganarek, batean trutxak, nire buruan beste lan bat egin zuen, beste konexio batzuk, historia joan zitzaidan beste toki batera, eta oso larri bilitzen, zekionekin hola bueltatu nahi nuen historia. Baina esan egizuke hori izan dela
izpatek eramate zaitulako, eta oso zaila dalako. Zu ez burun daukazena, zu burun ez daukazena, gauza garbirik, zu ez daukazu, zu itxu zoaz, zoaz nahi badezu, zaken hori esan, ukimenaz bezala, zu gela ilun batian zoaz, ukimenaz bezala, eta zu aurrean zoaz, eta zu bezakizu noa zoazen. Egin dezakezu, beti dago, badakit, idazle batek ite du danak, kuaderno batean dena eskema guztia, eta gero bete. Baina, oiz nik ez literatura hori ez dut aintzat hartzen. Hainaiz, idazteaz. Eta gero, hori da, aurrena hori. Uste dut, hizkuntzak, hori askotan erabili dut espresio hori, hizkuntzak dauka, ibaiak dauzkan bezala, dauzka korronteak. Eta zu bapatean aiz idazten, eta sartzen zau korronte batean, eta hanzoaz, eta ez dakizu noaino iritsiko da. Eta askotan, nobela idazten duen guztia dakite, nobelan zu bazoaz, horako batean kontuatzen zela, ez dago zure irten biderik hortik, eta inbar duzu, atzera, eta igual, 30 horri alde, bota. Ez etik, joan zean nahi gabe, korronteak eraman zaitu. Hori alde batetik. Eta bestetik, esan barek ez daukat, hizkuntzaren, hitzak eta jasotzen dutena eta hainbeste faktoren arabera dago. Nun lan hori ikaragarri delikatu da, oso ikaragarri delikatu da. Zu jartzen duzu esaldi batean txo bat, zu jartzen duzu jaun jarri doren jauntxo, eta aldatu induzu esaldia, badakizu ni baino hobeto. Esaldi duzu, izkerakin, hizkuntzakin, lenguaia egiten nola esan behar dan, zuk etzea jaunda, jabe, zoaz, al bezala, itxungustuan, eta gero, zoaz, gauza oso zail bat adierazten atien. Idei asko dauzkagu, deno dauzkagu idea asko, kuadernoetan, eta zeu asmatzen. Nola, nik aukidet idea bat, 40 urte ez, baina 25 urte bai, kuadernoan zago duke diseinatua. Eta hori izan da, azken batean nintxoria kolpeka izateko, horrein da 2 urte arte, ni genuen asmatu neustetan nundik sartu gai horretara. Eta egin desatizkituten gauzak, dian oso zuzoago ez dian, beraz, hori izan diteke idazle askoren... Bueno, ez ezagun generalizat. Idazleak daude gutxinez 1000 motako. Esan izuke, nik esan dizut, nekaguz zer gertatzen zaio. Gero, beste batek esako neire bai. Baina baitare badago beste... Bueno, iztako adazetarako genero egiten badin baduzu. Genero egiten badin baduzu, dukazu, erosita dukazu. Gero, ez nobak esaten dute, bueno, baina ez da inerruxa egitea novela beltz bat, barkatu, baina da novela beltzak egitea eta napolizako egitea, hori dago, la plantilla hor dago, eta eroste duzute egiten, guztakin nola esan. Pentsatu behar duzu, esatu beharako Agatha Christie bezin ondo ingo zuen, oso zaila. Zan izuke, edo Dashiell Hammett bezala ingo duzu, baina hor dago, zan izuke plantilla egina dago, horretik handokoetarako horrekazta. Errepetizioa segina da, umean, nahi dute beti ipu bera dutzitea. Eta nik ere, guatzen nahi gaztetan, soldauzkane honean, irakosten dituen liburu oso zailak, nekatutzen nintzen, eta soldauzkane hondazko, eta hor du zer egiten nuen, bartzen dituen, munduko novela poliziako guztiak, eta Barcia Bafuete Estefaniak, hortxe, ez hori zuke, ez zio kentzen alago utilitate bat duteni, baina, gauza desberdin diata, ordu, idazleak ere desberdinak diata, eta zakabadarako generuan ari diena, hor dago ja dana, egina dago, plantilla hor daukazu, ez da. Gero esango duzu, hori, lehentako arazo sozialak agertzetxu zela bide hori buruz, hori, oso, sinistu nahi dunak.
Ni korrontearena oso garbi ikusten dut. Hizkuntzaren korrontea. Horretik erderaz idatzi, euskeraz idatzi, hor korronteak oso desberdinak dira. Eta itzultzailearen arazo izugarria da, korronte horiek kontrolatzea. Kontrolatzea eta gainera ez, zezuk itzul dezakezu, baina zazu, ze itzulpen dauden, hau hola da. Quintanak egin zuna, eta ne familikoak egin zuna, eta egiten da ez dut ikusi bendi. Baina, esan egin zut, itzulpen asko aztertu marko liateke. Askotan egina daude korrontearen aurka, eta denodak egun zela irakurtezena egea. Ez? Gertatzen hor bizula esate dute erregia jantzita eko. Hoi da esatoko kasu bat. Zuk aztertu itzulpena. Dien jasan izenik, baina nikoa gaiztuan astea. Baina hala da, Euskal Herrian asko itzultzera. Badago itzulpenei buruzko iritzi zentzuzko bat. Esaten da egile horren buruz. Nahi egitena da, itzultzen da, korronteak eta bat ere kontutan hartuak eta horretekan, esatako gaztiak ez dituzte irakurtzen. Bueno, ja asko esaten nahi dit, Beste galdera bat. Lehengoan, bargatu, eta Arestiren alde beti pensa, asteasun bat zan, komunion tradizionalista populu izan zan, eta Euskaltzain Antonio Arrui eta Estesuko Beltza, Zapegin Milion da. Eta, bueno, nik enborakin bat beti, doitu itxezea euskara, orduan bat, pensatzen dut bera egin zuen horrek ere, eta egin zuen artikulo bat, Arestiri buruz, eta esaten dugu, Aresti izan itzultzaile perfektoa, eta pensatzen dugu, egilean, zuk irakurri Arestiren itzulpena, eta han korrontea ez ez da, han dago, eta da perfektoa da, eta bai Asteriz eta Obelix itzuli zunean, bai Decameronek egin zunean, bai Eliot itzuli zunean, zoin zuke, itzultzeare arte bada. Eta orduan, begiratu inbarko, gure politika eta zera, eta hori, igual begiratu inbarko gure interese gertatzen aian arlo horretan. Ni, Bernardo, Kafkaren gauza batzuk irakurtzen, gauzarik zehanak, prozesua eta gaztelua eta batzutan akordatu naiz zure ipuin batekin, Obabakoako ipuin bat, frantzez gudari ura juten dana zera, etxaia ikustera, eta gero bueltatzen da, eta inork ez dio ulertzen. Hizkuntza zuze, erabat, pixkat, Kafkaren hizkuntza ez da ulertzen, ez da ikusi duelako etxaia, ez? Orduan dauka, hizkuntza bat ulertzen ez dana. Erabat konforme nago, nik uste ipui hori justu aztu beneukana, ipui hori zantzai gabe da, dauka, ikutu oso Kafkan gabe, hori da, nik uste gure belonaldi eta nire kasuan izate Kafka izugarrizko eragina izan zuen, Sotra eta Kolonia ipatu dut, zeak ez, bestsellerrak edo salmenta ondikoak edo pizka zeakoak ez, generokoak eta hola. Bueno, nik uste Kafkaren irakurketak aienatu ginen handikan, Kafka irakurketak ego, zain, ezin dezu, kostain ikulitzak, batea beste literatura, zu nahi dezu, utopia hori, Kafkaren utopia, alako espresibidadean handiko zerbait egin nahi dezu ez. Eta arrazoi du, eta erabat konforme da. Ni gaztetan benetan oso ezago txundigarria zen Kafka. Eta bide bat esango dizuet, badagoain liburu bat irakurri dut, ez dit eman denborarik, gutxi etorri zait eskutara, eta ia euki duen alako zabalkunderik edo jendeak esan du, beharazo bakarra
uste da ez da Nova Yorkekoa, gizona, baizik eta Bogotakoa da. Orduan, Bogotakoa da, eta orduan, zego asko eutziko duteko alako zabalkunderi. Baina liburu bat, prozesuari buruz, niretzako miresgarria dana. Beak dio, eta dago, probatua dago, eta egin ditu ez dakizen bat testuen arteko gurutzaketak eta ez dakizabak izan, prozesua egina dago Dostoyevskiren Krimena eta Kastigua, ez? Dostoyevskiren Krimena eta Kastigua, bigarren parteko aurreneko 3 atalak haren komentario bat, komentario kafkiano, ez? Esan izan beste, baliz bezala. Eta orduan, esaten du, jendeak ez daki, hau da, izena du Guillermo Sánchez Trujillo. Jendeak, erudito alemanak ez esatako, beti esaten nahi diat, honek edo du, ezin dela jakin nola ordenatu prozesua, ze Kafkak bukatu gabe utzi zuen, Masbrodek aurkitu zituen sobretan sartuta atalak, eta orduan ez dakilera. Eta bat zehola misterio bat, nola egon zitezken hasiera eta bukaera, sobre berean, eta olako gauzak. Orduan, behar, baina sekulako harrigarria da, obsesio baten historia da, 10 urte egon da, bait hori egiten, eta orduan behar erakuste honat, azkenian, baita zergatik sobre berian daude, eta azaltzen du, ze ataletan, eta da, harrigarria, hasierak eta berdinak dira, atale horretan, ez? Bueno, orduan batzuetan badaude alako iluminazio batzuk bezala, eta hau zatik esan dut, hoi, izatik esan dut, baina, gogoan eukantzatik, enoen prozesuari buruz egiteko asmoi, baina izan da, azken aldi honetan irakurretan, dola teoria aldetik, beretan gauzan liluragarrien detako bat. Eta hori, esan daik prozesua, eta orduan, ez dakit, ez gai asko dira, eta zaila da esatia, modu oso imperfektuan iristen zaizkigu normalean liburu asko, oso modu imperfektuan. Ez bakarrekan guk hartzen dugulako nik bezala zea akademiaren txosten hori tala, ez bakarrik horregatik, baizik eta baita ere, hori, igual, prozesuak ez dauka behar duen ordenamentua, eta orduan ez da ulertzen behar Kafkaren nahi zuen bezala, edo guatzen naiz, emazteak Zungarikano gitzuli zuenean hortzatar daia, esate dago konturatu zen, erdarazko ruido y la furia, ez guatzen, sonido y la furia. Orduan konturatu zen, eta esatzen ez da itzultzaileren errua, ez da orduan ez zuen edizio kritikorik. Erdarazko sonido y la furia Follnerren liburu horretan, azaltzen dira 2 personai benetan ez daudenak. Zatikan, nahaztu itegulako alako mutil, tio, esateko gauza bat, personai batekin, eta orduan dago novela guztian personai bat, Jon izeneko, ez dakiz eta ez dago. Hoi da, bakarregan, beltzak erabiltzen zutena, guatzen zen Joni o Tomi, esateko, tio, hori da, eman. Eta orduan hori izateko, eta orduan esan edet, baina hori da gure irakurtzeko modua, modu imperfektoa. Eta perfektua denak bota bezala aurreneko arreia. Bueno. Izu pekintzari buruzko ditzen duzu bat, eta euskaraz zerderak korrente berdinak, eta antzerkia, eta gauza asko egongo zela hortik hitz egiteko, ez bakarrik, ez da galdera bat barkatu, bakarrik da propaganda egin, edo gomentatu, ez dakit ezagutzen, ikaspaldi dut irakurri, baina uste dut oso natirela bat izuzkinen kontrabajoa, zer autorizek egin zuena, hor dago, interneten dago, eta iruditzen zaite zoragarria, eta... Zuzkinen kontrabajoa dago, euskaraz eginda. Zuzak publikatu zuen, interneten badago. Baina ez dago teatroa baizik eta liburua. Liburua. Bale, liburua. Teatroa ere badago. Egin zuen panera, egin zuen egin. Bai. Eta hor, bimea horietan daukat, grabazin bakarra, oso kaskarra eta horre eta hor dago. Bueno, testoa, nuen, zidedan aipatu nahi, testua, eta oserra autorizek
egita iruditzen zait zoragarria. Eta bueno, Oskar Wilde Ernesto izatearen garrantzia Patxo Telleríak itzuli zuen, eta iruditzen zait ere zoragarria. Aspaldian irakurri, agian guztuan hartu dute baina. Eta iruditzen zait zoragarria, gomentatzen dizuet irakurtzea oso errez irakurtzen delako ere, denak horra ikustea da, baina oso errez irakurtzea ere. Eta interneten dago teatrotestuak.com. Bueno, nik ere aholkatuko izan liburu bat, baina Euskaltzaindiak aterako du edizio bat, gorkotua eta horrela, eta baita ere liburu harrigarri bat, harrigarria da, eta da, nik gazetan irakurri nuen, baina orduan nintzen kontuetu, erun lertu, nintzen jabetu zertzan, eta da, Sebastian Salaberriaren Neronek tirako nizkin. Liburu izugarria da hori. Oain irakurri dut, ezagitu jana hon. Da, auspoan atera zen garai batian, baina bak ez du horre dago aurre ikusten bat. Auspoan atera da, eta inbesten artean irakurri nuen, da, bueno, eta guain, irakurri dut berriro, eta egiru zaiz liburu, izugarria da. Da, Neronek tirako nizkin, eta da, Sebastian Salaberrina, eta da, gerrari dut, eta ez izuek gehiago zango, da, gutxina uste dezena. Da, gauza bat, harrigarria, netzako, baina aterako du, ez dakit atera da, ez dakit atera da, Euskotzen diak atera du. Baina, bueno, ateratzekotan da. Edizio bat, ortografikoki eta egokitu bat, hola. Eta, bueno, harrigarria da. Zatizuet, eskutan hartu nahi bat zuen, ba. Bueno, oso, ba. Bueno, ba, eskerrik asko. Bueno.